Gaurkoan, Amasa mendia etorri gea, bereziki Amasa Bilaunako EH Bildu eta Premier Iparz Haizea enpresak aurrea eman nahi duten makroeoliko baten eraikuntza egin nahi da lekua. Zerta dator elektrizitatea ekoizteko interesa hau? Elektrizitatean ekoizpena zati oso esanguratsu bat datu zentrota dihoa. Hauek diak gaur-gaurkoz diteun datu esanguratsunak. Batetikan, Ameriketako Estatu Batuetan mundu mailan zabalpen handienetako ematen nahi da nekua da. 2027 12 aldiz handituko litzateke uran kontsumoa 2018koekin alderatuta. 2028 daukionean, Ameriketako Estatu Batuetako elektrizitatea ekoizpenan 12% datu zentrota bideratuko litzateke. Araba etorrizkeo, eraiki nahi dituzten proiektu hauen dimentsio hauek diteu. Berlin Properties eta Iberdrolan artean martxan jarri nahi dutenak 300 megabatioko potentzia du. Hau jada eraikuntza fasian do. Solariak Araban beste datu zentro bat egiteko nahi adirazi du. 250 megabatiokoa. Bi proiektu hauek aurrera ateratzeak egun Araban dagoen elektrizitate kontsumoa 180 handitzea esan nahi luke. Bestalde, Petronorrek 100 megabatioko potentzia duen elektrozitilizadorea ezarri nahi du, bertan hidrogeno berdea ekoizteko. Hortako, Araba iparraldean solariak inposatu nahi dituen proiektu fotovoltaikoak ezinbestekoak dira. 1700 hektareaz estaliz. Irabazi ekonomikoen logika honen aurrian, lurran defentsan aldeko borroka ezinbestekoa deu. Hau dela eta, maiatzan 23 Gasteizen egongo dan manifestazioan parte hartzea deia egiten dizeu.